Irakaskuntza eskubidea. Iheslariek jazarpenik. Ya está, Luca ya está. La bestia matrailua. Martxan ipiniraben ekimenan barrun Arturo trena ondarrunbe. Dispertzinoik euskal preso guztien eskubirik urratzen dotxuz. Baina gaur hemen... Non zaitxut nire erdia zeo antzetan, hau da nire egia. Beiraren alde banatan ezia zelatan, dio bat hemen bata. Ni biber beraz zuri esateko, behar zaitxut libre izateko. Behar zaitxut libre izateko.